Leloak esaten duen bezala, aurten San Ferminak antolatuko ditugu 9 egun, 10 urte, 11 borroka lelopean, pixkat aldarrikatuz 10 urte betetze ditugula Iruñeko kaleak eta San Ferminak beste jai eredu bat aldarrikatzen, eta aurretik gora Iruñak egindako lanari esker lortu izan dugu urtez urte kaleak okupatzea San Ferminetan, eta jai herrikoiak ere bere tokia izatea Iruñeko erdigunean. Irekiak izatea, eragilena eta norbanako pila bateko osatzeu herri San Ferminak, eta baita ere irekiak gaude eta aurten horrela ikusiko da orain azalduko dugun egitarauan, beste eragilek normalean gurekin ez dauden eragilek ere parte hartu dutela, aurtengo egitaraua oparoagoa izan dadin eta guztien artean gozatu dezagun. Erdigunean izan da eta hainbat eragi eta normanakok parte hartzen dugun heinean, bakoitza bere txokotik eta bakoitza bere eremutik balio politiko batzuen baitan antolatzen gara, eta balio horiek ere islada dute antolatzen dugun egitarau, eskaintzen den edariarekin eta pixkat herri San Ferminak antolatzeko moduan bertan. Parte hartzaileak izatea, auzolanean eraikitakoak, antifasistak, antikapitalistak eta beste hainbat, azkenean herri San Ferminetan elkartu garen hainbat eta hainbat eragilek, azkenaldian egin ditugun hainbat eztabaida eta hausnarketan ondorioz, lortu ditugun balio amankomun batzuk eta zeinen baitan uste dugun jaiak eraiki behar ditugula, eta hori saiatzen gara balio horiek alden heinean gure jai ereduaren bitartez aldarrikatzen. Norak esan duen bezala, aurten saiatuko gara Palestinaren aldeko manifa bat egingo dugu, alden heinean ere eskaintzen dugun eskaintza saiatuko gara Israeli boikota mantentzen, eta beste hainbat aldarri aipatu ahalko genituzken. Batetik urtero bezala jarraituko dugu zezen plazari alternatibak eskaintzen, eta Iruña herrikoi eta antitaurina garen heinean ere ekarpena egiten, eta horregatik egun guztietan eskaintza berezia izango dugu arratsaldetan, pixkat zezen plazari planto eginez edo. Gero 11 kontzertu egongo dira eta 11 eskaintza, aipatzea saiatu garela eta horretarako lehiaketa bat egon da, pixkat Iruñeko hasi berri diren taldeak barnebiltzen egitarauan, eta beste parte hartze handia izan da, eta beste urte batzutarako ere talde horiek gordeta izango ditugu, hurrengo urtetan ere haiekin kontatzeko. Eta gero bukatzeko, uztailaren 14an pixkat berritasuna dena da, auzolana denez gure balio nagusienetako bat, pixkat hori materializatzeko antolatuko dugu auzolan erraldoi bat, pixkat 14an desmontatzen hasteko denak elkarrekin, bazkaltzeko denak elkarrekin, eta bazkari herrikoi batekin, eta arratsaldeko eta gaueko eskaintza horrekin itxiera emateko, baina bai nahi dugula jendea deitu, resakarekin bada, edo San Ferminetako neke guztiarekin bada, tortzeko 14an gurekin desmontatzera, bazkaltzera, eta ongi pasako dugula.